Kaixo. Kaixo, guapísima. Zemuz, ondo. Zemuz. Deitu nizun, iritsi dira DBH-ko tituloa. Bai, hemen daukazu. Bai, emango dizut, orain? Bai. A ber. Gaur aurkezten dugun Etxekoak dokumentala da Gipuzkoako Foru Aldundiak Zaragoza Zulaika Fundazioarekin elkarlan egindako dokumental bada, eta dokumental honen helburua da material pedagogiko moduan erabilia izatea. Datozen hilabetetan dokumentalarekin batera lantzeko unitate didaktiko bat diseinatuko dugu, eta gure asmoa da, gero ikastetxetara eraman, eta gazte eta nerabeak dauden espazioetan edo ingurunetan edo lan herramienta bat izatera. Delante. Ay, hola mi amor, ¿qué tal? Bien, ¿y tú? Bien, ¿qué tal el cole? Cansada. Sí. Vale, ¿y tú qué tal el trabajo? Bueno. Dokumentalen lehen barruan ikusten dena da atzerritik edo etorritako familiak eta batez ere beraien semeek nola bizi duten beraien bizitza hemen Donostian. Gazte eta nerabe, etorri berriak, migratzaileak direnak, pixkat bizi dituzten errealitateak lantzeko beharra ikusten da. Ikastetxetan eta horrek nahiko gatazkatsuak diren egoerak izaten direlako. Gatazkatsuak norberaren ikuspuntutik askotan, nerabezaroa badakigu zer dan, nolako gatazkatsu izaten den beti, norberaren identitatea eraikitze prozesu hori eta horri gehitzen baldin badiogu, kanpotik etorri, kultura berri bateak, gizarte berri batera, hizkuntza berri batekin, egoera horrek pixkat areagotzen ditu. Orduan, dia errealitateak landu behar ditugunak, normaltasunez hitz egin behar ditugunak eta kudeatu behar ditugunak. Giza eskubideen zinemaldi bat edukitzea oso beharrezkoa dela gaur egun. Giza eskubideak esaten da, paper guztia edo bilakatu direlako. Eta hori, oso garrantzitsua da hori entzutea eta behintzat pixkat matraka hor ratzean egotea eta gizarteak gogoratzea zer den zeintzuk diren giza eskubideak.